Arratsaldeon entzule maiteok. Dagizuenez, hilean behin irrati kate honek ataltxo bat dedikatzen dio antzergiari. Ez da gurea ideia txoro hori eta beraz kejarik egotekotan eta ulertzen dugu egotea ez guri bidali mesedez gu ere ados gaude zuekin. Eta hori frogatzeko gaurkoan ez diogu teatro gile bati elkarrizketa egingo. Pikutara antzergia. Gaur arte popular eta komertzialago bati dedikatuko diogu elkarrizketa. Poesiari. Arratsaldeon, poeta jauna. Ding dong, arratsaldeon. Ez aiguzu, zer da idatzi duzun azken harri bitxia? Bueno, orain ideia batekin ari naiz bueltaka. Aha. Alegia. Espresuki debekaturik dago martxan ateak zabaltzea eta leihoetatik burua ateratzea. Aha. Zak bultzatu zaitu nolabait modu horretan espresatzera? Zingo nizuke azaldu. Inspirazio iturrian nondik datorkidan zingo nizuke esan. Barrutik ateratzen zait. Deblauki. Lehengo batean, metropolitanoaren barrutian edozein objekturen salmenta debekaturik dago aterazitzaidan. Aha. Edozein objektu esatean zer adierazi nahi zenuen? Edozein gauza? Aha. Zenion edozein hitzari zentzu pejoratiboa ematen. Edo bai. Ez. Bai. Nola kalifikatuko zenuke zure estiloa? Underground? Aha, underground, bai. Zergatik aukeratu zenuen genero hau eta ez novela edo teatroa? Gauza batzuk genero honetan baino ezin dira adirazi. Eta leguz kanpo geratuko lirateke guztiz ulertezinak novela batean. Adibidez? Ez galdu txartera. Novela batean ezinezkoa da. Irakurlearen tokian ipini behar zara. Hildo horretatik aipatu behar da kritiko askok leporatu dizutela ondoko hau idatzi izana eta barkatu buruzari naiz. Bidaioiaren kopurua 100, zutik 80, eserita 20. Bihotz-bihotzez. Testu hau ez da reakzionarioa eta karka. Lehenago ere askotan esana daukat, Nik errealitatea den bezala isladatzen dut. Nik ez dut politikarik egiten. Kasu horretan beste lan bat aipatuko dugu, behar bada egin duzun literarioena eta fabatuena ere. Bestalde, memoria guztietan dabilelako, zure Alejandrino bat eta zari naiz, non aldaketaren eternitatea islatzen den. Hora hemen eta buruzari naiz, trena ateak itxita abiatuko da. Aha. Eta ondorengo oktosilaboa beti ahaztu egiten dena bat, zergaitik, ez galerazi istea. Ez galerazi istea, arrazio oso. Bueno, egia zan, enago oso arror eta... Ez nahi zarritzen. Ez dakit, mezua utxela da, estetikoki aipagarria da, bai, baina edukia arrunta agian. Nik horrekin zera dirazi nahi nuen. Trena abiatzen ezpada. Bakeu ere... Garera abiatzen. Zentzugabeko jokoa zeinean inork ez duen irabazten. Eskerrik asko. Bueno, honen beste ez dena esan da dagoen, eruditzen zait. Bueno, testu gehiago daude. Jakina. Esate baterako, ez erre, irteera, osarrera, komunak, ez eragin alarmari. Bai, baina horretarako ordubeteko txapaforun bat beharko genuke eta irrati honek ordu laurden baino ez digu eskaintzen eta gainera teatroaz hitz egiteko. Teatro zeharo gauza aspergarria iruditzen zait. Ados gautezuekin. Obra bakarra salbatzen da nire ustez. Zein da, jakiteri bale? Un tranvía llamado deseo. Obra bikaina.